Realak aurre denboraldiko laugarren astea hasi du jada, Zubietara itzuli da Japoniatik eta oraindik ez du fitxaketarik egin. Aperri bairek berriro egin du hizketan fitxaketaren inguruan, baina oraindik ez dago ezer itxita. Hala ere, gaur izen propio batzuekin gatoz, ze gauzak mugitzen hasi dira jada, Markel. Hori da, fitxaketen inguruko, zuaitz hori ja da astintzen hasi da, eta lehenengo izen propioak baditzugu. Azteko intxe aipatu zuen bezala, aperri baiek ja da hitz egin du, eta aipatu du, gauza askotaz hitz egin du, baina batez ere, inbertsioa zubietan ingo dela, hortaz, azkenengo urtietan irabazitako diru guzti hori, zubietan daola inbertituta, ez? Bai infrastruktura horretarako, eta baitxare, fitxaketak edo gaztientzat. Bai, Zubieta zite egiten ari zarela, gaur taldeak berriro ere Zubietan entrenatu du, eta jokalari guztiak entrenatu dute, Sakarian taldearekin dago berriz jada, eta internazionalak ere, Japoniako biran egon diren jokalari horiei batu zaizkie. Orduan, gaur, astelena da, ez dakit lanean ipini diren gaur bat batean, baina bat batean izen batzuk atera dira, bai irteretako eta bai fitxaketetako. Nahi baduzu irterekin hasiko gara, ze lehengo izena, pixka bat sorpresa sarrapaitu gaituena nik esango nuke, urkorena da, urko eta espainolen kasua. Hori da aurreko urtean urko espainolen egon zan, denboraldiko bigarren zati horretan ez, gabonen ostian, eta arrarua iruditzen zait, ze, oindala pare bat aste entzun genion urkori esaten, aurten realian ikusten duela bere burua, eta, naiz eta espainolen maila handia eman eta oso gustora egon, realian ikusten zuela bere burua ez. Orduan, honek igual pistaren bat ematen digu, realeko zelai erdi horren inguruan, ez? Agian norbait etorri daiteke edo pixkat aurreratuta egon daiteke. Bai, agian beste mugimendu baten ondorioa izan daiteke. Hori da. Notiziaz de Gipuzkoak azaldu du, espainol prest egongo zela, urkoren eskubideen euneko bergota Berrogeta marraren marra. gatik, 5 milioi jartzeko mai gainean. Ez da gutxi, jokalariaren erdia erosiko zuen erabatean esan da, eta 5 milioi utziko zituen. Ez da gutxi, ez iruditzen kantidade txiki bat, baina, klaro, hemen jokalariak, zuk esan duzun moduan, esan zuen orain dela gutxi, bai Sergio Francisco eta bai Bretosek berarekin kontatzen zutela, hau da, zelai erdi horretan Gorrotxarekin batera eta Turrientesekin batera ikusi du aurre denboraldi honetako lehen partidetan, eta orduan pixkat arraroa da, ez, mugimendu hau, badakigu espainolek nahi diola eta Fran Garagarzaren planetan oso ondo sartuko zela, baina ez dakit zer logika duen bere hitzak kontuan izan da orain arte. Bai, agian Sergio Franciscorekin hitz egin du aurreko astian eta claro, berak ere bere burua jarri behar du aurretik, ez? Orduan, agian konturatu da edo aipatu diote minutu gutxi eukiko dituala denboraldi honetan eta claro, bere buruan jarritan ikuste erabaki honena edo interesgarriena kanpora ateratzea dala, ez? Egisa da pena bat dala errealian minutu horietaz ez gozatzia, baina ezin badozu jokatu, zeingo dozu, ez? Azkenian bankioan ezin zeragon denboraldi osoan, orduan nik uste, irtetzen bada, eta esperot ez, baina irtetzen bada, logikoa izango litzatekela hori, berera bakia izan eskero. Bai, logikoa izango zen beste mugimendu bat, eta hemen bigarren izenarekin goaz, Umar Sadikena da. Alabesek bere zerrendan dauka, bere aurrelari posibleen zerrendan, eta zerrenda horretatik gustokoenetako bat da, ez? Hemen esan behar da, Alabesek bere aurrelaria izango zena saldu duela, diru Bai. kantitate garantzitsu baten truke gainera, 17 milioi jasoko ditu Estrasburgoren partetik, eta hemen Umar Sadiken izena sartzen da. Onda Baskak aipatu du Almeria ere atzetik dagoela, baina jada Alabesekin elkarrizketak hasi direla Umar Sadik fitxatzeko. Mugimendu hau bai ikusten dugu logikoa, ez? Bai, Kike Garzia galdu dute alabesekuek, gero baitxare azte hauetan Mariano agertu da, uste dute aurre denboraldiko partida hori ere jokatu duela, baina bai, aurrelariaren bila daude, eta zergatik esadik ez, ikusi dugu zetaz dan kapaz, eta realaren zat, azkenengo urte honetan, buruko min pixkat bai bihurtu da. Orduan, realaren partetik nik uste baietz bat dala, eta alabesekuek ondo ikusi eskero, fitxaketa perfecto izango litzateke ez. Bai, eta niri
zalantzak usten dizkiana da, ea salmenta bat edo lagapen bat izango den. Bai, Ze hori aipatu bestea da. ditugun bi taldeek, beraien aurrelaria galdu dituzte, baina diru mordoa jaso dute ez, bai Alabesek Panitxeliren salmentarekin, eta bai Almeriak, ze uste dut, Luis Suarez salduko dutela, diru kantitate garrantzitsu baten truke. Orduan, ez dakit Realak nik uste dut sarik saldu nahi duela eta ja Bai, bai, betirako bai. gainetik kendu, baina ez dakit merkatu honetan lortuko den hori egitea edo beste lagapen baten aurrean gauden. Eta nahi Em, badozu, bai, oin, beste aldera joan, bueno, gaiteke, eta fitxaketen kontura sartuko gera, ze, mhm. bueno, ba, berriro errepikatu da ekiren kontua, eta kasu honetan radiomarka Donostitik, Donostikoren eskutik, ze, bueno, ba, adierazi dute Eki Fernandez jarraitzen duela lehenengo opzio hori edo aukera hori izaten, eta ba, fitxaketa hori hautsi eskero, bigarrengo aukera lotuta dago. Orduan, plan A hori Eki Fernandez da, eta plan B A, ba, bueno, X baldin bada ateratzen, hor dago, prest. Bai, orain dela aste batzutatik dakigu Eki Fernandez desiatzen dagoela Realera etortzeko, baina ez da isten, ez? Erabat fitxaketa hau, ze, bueno, Alkatzia eta Realaren arteko negoziaketa horretan, ba, desberdintasun gutxi batzu daude, eta horrek zailtzen du operazioa istea. Honek lasaitasun pixkat ematen digu, ze, esan nahi du, ba, bueno, Reala ere lanean ari dela alternatiben bila, baina, bueno, horrek esan nahi du ere, Eki Fernandezen fitxaketa oraindik ez dagoela ziurtatuta eta horrek zalantza batzuk usten dizkitze. Azkenean, zure lehen aukera bada, zure prioridadea eta 2-3 milioi ez jartzeagatik gehiago ies egiten bazaizu aukera hau, ez Bai, dakit. agian 20 milioi horietara iristeko esfortzua realak, ba hori, jada egin du, orduan 2 milioi horiek jartzia, ba, kosta itzen zaie. Claro, hemen ikusi behar dugu Alkaziak ere eurekin dako inbertsioa errekuperatu nahi dutela. Orduan, reala hori ordaintzeko ez dago prest, eta azkenean ba, eurek ere pentsatzen dute erralekoak tontuak idazela eta ez da horrela. Orduan, gaizki geratzekotan realak nik uste ba, presiori pizkatxo bat jaitsiko duela. Eta atera den bigarrengo izena Salisu izan da. Espainiako ligan jada ikusi dugu, Valladoliden, eta Premieren egon da gero, oin Monakon dago, eta zeinbait talde ditu beratzetik realaz aparte. Bai, kasu honetan defentsarako fitxaketa bat izango zen, jada ezagutzen dugu Salizuren izena, nik uste dut lehenago ere bueno, atera dela bere Bai, izena Realarekin erlazionatuta, baina kasu hau nahiko garesti izango zen. Osea, kontestuan ipintzeko, kasu nahiko zaila izango zen fitxatzeko, Valentzia ere atzetik dago, baina Monako eskatzen duen diru kantitatea nahiko altua da. Uste dute 12, 13, 15 milioi tarte bai, horretan mugituko zela fitxaketa bat, eta bere soldata ere ez dela baxua, ez? Uste dut 3,5 milioi kobratzen dituela, eta klaro, hemen ba, beste formula bat bilatu beharko zen agian Salizuek hartzeko lagapen bat eta bere fitxaren portzentai altu bat ordaindu edo horrelako zerbait, ez? Hemen zalantzak usten dizkiguna da, jada zubietan egon dela, ez dakigu zerren inguruan hitz egiten, baina jada kontaktu horiek egon dira. hori da, kaso hauetan ikusten ari gira, ba hori, bai Eki Fernandezen kasuan eta bai Salizuren kasuan, bueno, fitxaketa garesti bezala ikusten ditugula eta gisa garestiak dira, baina azkenian talde handi batek, ba, bueno, inbertsio handi xakin behar ditu, ez? Orduan, erre, bertan berako momentuko inbertsioa nahi baldin badozu, edo errendimendu hori inbertsio handi zein behar dozu, eta klaro, azkenean, ba, bueno, etorkizunerako jokalariak baditugu. Orduan, Salizu eta Eki ekartzia, bai Jon Martin, bai Turrientes, bai Gorrotxa, ba, bueno, elikatzeko ondo ikusten dut eta inbertsio hori itxia ondo ikusten dut. Bai, Salisu sartuko zen profil kontrastatu horren irudian edo profilean, ez? Bai, Azkenean esperientzia dauka ligan dietan, bai ligan, bai premierren, bai frantziako ligan, hau da, bost ligan dietako 3 ukitu ditu ja da, eta nik uste dut profil horretan sartuko zela, eta horregatik pentsatu duela realak berarekin. Bueno, ikusiko dugu ea opzio hau izten den edo ez, zaila dirudi, eta batez ere Igor Julioren aukera hori bai, oraindik irekita egonda, ez dakigu hori ere itxiko den edo ez, azkenean, ba, bueno, merkatua pixkat soramena da, eta horrelaxe aipatu zuen Aperribairek ere orain dela aste batzuk,
Eta orduan gu adi egongo gara edozein berri, edozein aktualizazio ekartzeko, ez? Hori da, jokalariak hor daude, eta bueno, beste talde bat etortzen bada, eta dirua mai gainean jartzen badu, eurentzat geratzen da ez. Momentuz, hasta azkenean, Osasunaren kontrako partida aukiko dugu zubietan, orduan ikusiko dugu ea Sergio Francisco kildo beretik jarraitzen duan, bere eskema proposamenean ez, bere 4-3-3 horrekin, edo zehortxo bait aldatzen duan, internazionalak bueltatzen dira, orduan Remiro adibidez ikusteko aukera izango dugu agian, eta baitxa, zubietan gera diren jokalariak. Orduan hori, zehose gehixo nahi baduzu gehitxu? Hori da, komentatuko dugu partida ere, ziur aski gauza garrantzitsuak eta interesgarriak utziko dizkigu eta komentatuko dugu. Hori da.